Pixka bat, Samuelekin girora, turrekoa ere zehazten ari zarete, zein dira pixka bat taldearen? Helburu orokorrena da 15 arteko golturrean izatea, eta hortik aurrera, hor 15etan sartzeko, gustatuko litzaidakena da Euskadiko itzulian ondo egitea, Euskadiko lasterketa guztietan, eta gero turra, giroa Samuelekin, turra Igon, Mikelen Nieberekin, eta gero Espainia itzulia talde indartsuekin joatea, eta betetzen dugu orain dela 2 urteko garaipenak, 3 uretan etapa bat irabaztea. Beni horren zaudete, Viejo Josan, prestaketa zer moduz doa? Momentu ondo, lortu etortzea, etxean oso txarra dagoen eguraldiarekin, hemen egotea, lortu hemen eta nik uste dute aste bate lan izugarri egin dugula, eta ondo etorriko gaitu horrengo lasterketan ondo egoteko.